Ia aulkia egiteko pare bat gauza berri, edo zein gauza egiten duzuela. Imaginatu, hau daukagu, tresna hau ezagutzen dugu, bultzatu, bale. Imaginatu hau, hankak ez, hemen daude hainbat elementu errepikatu egiten direla ez. Orduan, egin dezakegu gauzak espegatzeko beraien artean, aukeratzen dugu nahi duguna, eta taldea. Orduan ja klik bakarra egitearekin hau talde bat da. Bai? Mugitu dezaket ja klik bakarrarekin. Taldea desegiteko klik bikoitza egiten badut, bestea estaltzen da eta barrukoa aukeratu dezaket. Orduan, imaginatu elementu hau talde bihurtzen duzuela eta nahi duzue kopiatu, biratu edo dana dalakoa. Orduan, hemen dituzue tresnak biratzeko, imaginatu hemen esaten dio dela, ikusten duzuen bezala, ardatzetara moldatzen da, baina ez badizue kasurik egiten gezitxoekin. Mugitu gezitxoarekin, eta egin froga batzuk hor. Beitu, adibidez norabide honetan, eta hor mugitzen duden momentuan graduak zer ditzaket ere, hemen 80. Eta ja, hori, imaginatu, Eta imaginatu hau, nahi dudala, bikoiztu. Aukeratzen duzu hau, eta hemen geneukan mugitu. Mugitu, horrela egiten dugu. Gogoratu, ardatza jarraitu nahi baditugu, geziekin. Baina zer jartzen du behan, esaten du kontrol, dala kopiar. Tresna honekin mugitu dezake dugu edo kopiatu. Kontrol aktibatzen badut, horrela ez nago tresna aukitzen ari ez bakarrik ez. Horren kontrol sakatzen badut, kopiatu du. Orda nahi dudan distantziara, jartzen dute 25, edo nahi duzuena. Eta bikoiztu egiten da,